Eta disfrazatea eta holan mutilek edo... Bueno, zerbait egiten zan. Andran erropakaz edo lan... Zerbait egiten zan, baina ja behin edade bateko. Honek ja neskatxunatzen hasikoak eta neska mutilen atzen hasikoak eta ja gazteak ez, gazteak nik ez dut ezetu hemen holan disfrazik. Eta maskarite esaten da, kona edo lan arpegi eta pauta egitea. Bai, ibiltzen ziren eta esate bat egiten zen Ave Maritzikok elizan joten direnean kenduin berdala. Alanda ze orduan bakotxa ezetut ere gainok eguri zen espagoen, ostu iten zan, utaten zan. Amaritziko joan nola ze, eza ere zan, amaritziko joten. Horra, ez horpegiko maskaria bezaz, pegata lotu litxikela betiko horpegireko. Horpegin betikoa pegata. Eta maskarita hori zelakoa izeten zan? Batzuk etzen inekok, beste batzuk erosiko, baina gehienak etzen edo eskola inekok edo hortik ibiltzen zena asuntu hori.